¿Cómo que alguien? ¿No te han dicho quién? Miren. Ay, Leire, está rico. Hau iker da. Apa. Niretzako, bale? Ze guapa zauden. Nia zenbat denbora. Hemen bizi zara o lanean? Lana? Ez dut ezera aurkitzen. Amonaren amarako pisuan bizi naiz. Veranoa. Ze polita. Ondo lo egin. Leire, emozionatu gabe, Ez gustatzen ara. Ez da koarua, Leire. Ez zaitut gaizki ikusi nahi. Zein du. Leire. No sé. Miren, haze sorpresa. Kontuz, eraileko zera? Kaina bat?